eta niri galdetzen diate zeure kontu bat. Benetan? Bai. Pribatutasuna? Pribatutasuna. Kinkalarria? Bai, kinkalarrian desatu bat. Bueno, galdetuko zatia Euskal Herrian aurrin gainera. Lotiz ezara. Ni bai. Bai, eta bat ematek esan dit. Ni luzen badago antxon, gauetan noiz altzaten da goizetan irratira. Joateko. Galdera, bueno, errealitate gordina. Zer duten sartzen zara? 0600. Sartu. Sartu, oie. Oheratu, bukatuta segituan. Bai, Albez dela, tita. Bai. Ametik tita. Desmakillatu gabe, zuzenean. Eta gero 0600. Dilin, esaten du iratzarrailuak, eta aurpegi hau besteak beste horren ondorio ere bada. Bueno, badakizu logitxi oso garrantzitsu edala. Estresa kentzeko. EITBek hori da kontua. Hori da. Zue badakizue. Estresa kentzeko, gaixotasunek ez eukitzeko. Bakizu oso nadala hilerako? Lo egitea? Hori interesan zait, Lo kontuz. Vale, EITB entzun, Lehiakideak, datozela. Pasa. Datu gehiago programatzea. Bai. Biaren izango da, Lebonizaskun, Sergio Tañón, Aritzetakatik, lokita gongo da estresarekin, seguro. Esan izun duela gutxi, sarrera salgai jarrita. Dona, hori da, sarrerak eta. Gregori Izaskun zen baduz. Kaixo, gabon. Ondo, lo ondo eginda ze melena, Izaskunek, bai. Ondo. Bataz beste, egunero, ez bat ordu? Eite irugolo? 8. Bai, Klabau. Gregorio? Ni gehiago. Eta... Ni goiz jaikitzen ez, baina oiature oso goiz. Zerutan? Oiatu 10-etan. Eta alzu. Lo egin. Ni hoien egoten nahi, bai, Seko, Gregorio? Bai, Bueno, ondo? 74 urterekin, Bai, ikusten da. Txalo, bero, ez zidu horrek, Adina nabaritzen doia. Oian sartu daia izartu. Eta izu iristen oroitzapenik, 80 hamarkadan egin nuen banik hau, kontzientzia, ez? Lasai daugazu. Arki. 7. saioa, gure aitalabentzat, 800 euro. Bai, Izaskun, zer diote aizpek? Bueno, baiek ja... Zartxoa dia, ben ja biriain ja... Zateate, animo, venga. Animo. Inbidirik eta ez? Ikusita ze bikote hona egiten duzuen. Bueno. Inbidia purtsu bete izango dute. Malen pixka bat bai, izango dute. Malen, korri zu ere, beste aizpa altzoan hartuta. Gregori Izaskun gaur ze intentziorekin gatoz? Sokatiran agarri irabazte. Eta, bueno, zasmo txarra. Ondo? Sokatiran jaiatu, eta gero gaina irabazte. Eta gero gainera? Eta gero diru pixkat. Vale, primera. Ondo? Leku oso nien zazie, eta guk, besango dugu, beste gau batez, oso postik gauzela, zuei gabon esan da. Bikote. Eskerrik asko. Pello eta Jon, gure amigarren ez, gabon bikote. Egon. Ondo ez da? Ondo. Saio emankorra izan baitzen aurrekoa, 250 euro. Aka, zaldibiratu ditugu, nola bait? Pentsatzen dugu, zuek hemen miluzen irabazitako diruak, eragina izango duela Zaldibiko barne produktu gordinean, ez da? Seguro baiet, hor gehituko dituk taberna eta zerro. Bai, bereziki, ostalaritzan izango da injekzioa, bai? Seguramente. Bueno, Pello gaipatu du, eta ja, zuen zaletasunen berri ere izaten ari baikara, musika tresna bat edo erosteko, ondo egokela. Musikeroa zaitugu, musikaria. Bueno, musikaria, edo musikazalea, edo bai. Musikazalea, entzutea bai, baina egitea ere. Eta egitea ere. Jo zer? Ze instrumento? Bueno, jo bateria. Bateria gure zena? Bai. Nire, bai. Txalaparta. Txalaparta? Adarra. Ondo. Eta non dago, adarra? Adarra uste hortik gero ateratzen da, eta? Bai, ez, adarra, ez. Helaraziko dion, behar dugu erakustaldi bat, orain. Adarra, bale. Berotzen ari den bitartean, txalo gero bat Pello hori. Ondo. Bai, uski. Geratu. Gero karteko. Gero beste gueta bat ere ingo dugu. Bai? Oe, jozak, Eta pikak, Ondo. Hortxe. Eta gero, jampana. Ez dakit beste metalizko zea hori. Kanpinetako eserlekuan eserita horrela... Bai, edo lurrean, edo... Baina osoikoa da, ketxuak ozera horrekin. Edo belarretan, edo... Bai. Australiarrak San Ferminetan, diru pixo bat bilatzen, ondo. Jo, zu berri ze, mendi lasterketa elkarte batean, edo? Jode, horre, bai. Keriz, salsero xamarra neok, eta mendi lasterketa bat antolatzen, parte hartzen diat baita.
Alegia, Zaldibia... Zaldibiako mendi lasterketa. Da, herri bizia beste zuei, esker. Bueno. Ondo. Areto futbola, pixka Bai. kudeatu, Bai. mendi lasterketa kantolatu, Ondo. tarteka Eiperra. garra, jo. Eta Miluzen ere bai, Bai. Saioko Bikote, batzuk. animo zorte hon. Eskerrik asko. Ba, gure bikote etorri barria, ze moduz bikote? Ondo. Ondo. Aritz eta Elorri, Aritz, ikasgidiek zarie? Bai. Ze ikasten? Euskal Filo. Euskal Filo Gasteizen? Bai. Elorri, zuen klaseko danak edo behintzet karrerako danak pasatu diemetik. Bai, hemen, baina oso ondo berbaitzen dauz hori buruz Miluz ezaliek izati edara. Seguru. Ondo. Ba, ez da zera txarra. Aritz, ze mailatan zauzien? Bigarren mailan. Bigarren mailan, Bai. eta ze muz doa? Ondo momentun. Ondo. Bai. Afizioen artean esango dugu, bueno, ikasten zabiltzi Gasteizen, bai bertso sale zu, Aritz. Ni bai. Bertsolari be bai? Ez, lari ez. Ez, bueno, hor badaukazu aukera besteak beste, ba, Zaldibiako, bueno, Zabel elkartean, hori da. Bueno, bai, ibili zara gai jartzaile da Gipuzkoako txapelketan eta basabiltz, Aritz. Bai, banabil. Gaur gaia guk, Gaia guk eman. Gaia zuez erregitu zuen. Bai. Eta Elorri zu, besteak beste txistularia? Bai, Ze taldetan? oain ja utzi da gat. Karreran hasi nintzanetik utzi nun. Ja, ikasketak edo txistua, ez da? Bai. Ondo. Ez da posible. Ez. Txistularien bizi estilo gogor hori, eta... Bai. Nongu bezala zu? Ni asko jarra. Elorri zu? Bizi zurkildarra. Oso ondo. Zuk ere proba nahi duzu adarrarekin, Elorri? Ez. Ah, bueno. Eta argi, irutan esan du, beraz. Entzun, bai aurrekun txistu lortu gendune. Utzi lasai. Ah, bale. Utzi dut bik, argi dago. Bestela Elorri, txistu bet lortu gendu, non goiko gelatan badau txistu be Bueno, bai. hasiko gara pixkanaka. Bai. Konfiantza hartzen. Bai, da ikaratu barik eta Hori. behortzek. Nork animatu du nor? Etortzeko? Bixok alkar. Ondo. Bai, ala behar du. Ondo, lerto. Modurik onena hori. Bangetorri eta sorte honon. Hau bat asko. Entzun daitezela txistu eta danbolin. Miluzen zakuan jokoan gaur. 17.850 euro. Txurdinago publiko gaur. Kale giran. Azita, oso Aritz Elorri, lehen notak nolabait zuen esku. Zuek aukeratu, zertan ari nahi duzuen tribuaren berbak, ikusi makusi, fotokumeak. Fotokumeak. Fotokumeak, bertxotan hasita, noski, bertxozalea hemen. Gregorio eta Izaskun zertan jarriko ditugun. Ikusi makusi. Ados. Ondo. Eta Pelota Jonentzat berriz. Tribuaren berbak. Tribuaren berbak. Ba, begira da noski. Azken aldian lan hauetan ari zareteta, ondo zorroztuta, Gregorio Izaskun, hauetxek, zuen elementuak. Ura, laranja zukua, xampaina, koktela, ardo beltza, kafesnea, freskagarria eta garagardoa. Guazen ba, Gregorio, laranja zukua. Lau. Kafesnea Izaskun. Zazpi. Ura, Gregorio. Bat. Bai, freskagarria. Hiru. Xampaina. Hiru. Ondo. Koktela. Bi. Garagardoa. Zortzi. Ardo beltza. Ardo beltza... Zazpi. Laranja zukua. Bi. Kafesnea. Sei. Ura. Lau. Freskagarria. Freskagarria. Hiru. Xampaina. Hiru. Koktela. Lau. Garagardoa. Zortzi. Ardo beltza. Bost. Laranja zukua. Bi. Kafesnea. Bueno. Ondo. Bueno, gaitz erdik. Kafesnea zeigarren lekuan izan dugu. Ondo, ez bat izan diez. Bost izan dira. Ona jain pasioz jarraitzen. Ba, bost. 50 puntu. Zenbatu ez. Ondo. Pelota Jon, tribuaren berbak. Zuepak izuie, gure tribuko kide bazarian, Aski, ezagutuko berbak. dituzue. Bai. Bai. Ondo, pello hasi, akatsa izan ezkero, Jon, bla bla. Oso ondo? Venga, animaliak. Denpora. Luma. Egatxa. Letagina. Betortza. Tentakulua. Garroa. Oskola, maskorra. Kuskua. Buztana. Guztana. Erpea. Luma.
Luma egatxa. Letagina. Letagina betortza. Tentakulua. Garroa. Oskola, maskorra. Kuskua. Buztana. Aia. Brankia. Zakatza. Atzaparra. Erpea. Apatxa. Apoa. Hauko animalia talak, noski. Batek herriko brigadan, beste mendi lasterketa antolatzen. Animaliak eta ondo zainduta dituzte. Bai. Kain, Mikote, 1 puntu, zora garri. Bai. Bizilagunak, ondo hasi dira, Aritz Elorri, ez gara gutxiago izango, Ez. Txirritatxorekin gainera, bertxotan, zakua eramango balu, ala Ondo? harritu txirritatxok, Ondo? badaki, berak zer egingo luken. Asmo hoien berri, honako bertxoan, hementxe hitzak eta oinak, bazen. Egipton daude, Piramideak. dorrea dago, Parisen. New Yorken etxe horratzak, Eta opera ederra, Sydneyen. Taj Mahal Indian, Japonian, daude. aldapa asko, Pekinen. zerrendan ditut gordeta, Denak. ikusteko lehen baino. Lehen. Bueno? Bueno. Estamos? Bueno, itxura txarrik ez, dia zertatu den? Ba hortxe, biakak. Eta jairek egin dugu puntu, zen bat gaira. Zondo! Eko orekatuta, orain arteko jarduna, Gregori Izaskun. Aldeak eta markatzen hasteko momentua edo aukera. Imintzioak, hartu lekua mesedez, Pello Daion, bestaldean, lehenbiziko errondara, zuzenean. Denbora. Lo, siesta, pentsamenduak ametsak. Ametsetan. Ametsak. Amets gaiztoa. Amets gaiztoa. Bai, ondo, otu zagoa, Lainoa, Biotza. tximista, zuaitza, txupatxusa, Ez. Lorea. Bueno, lorea, Urbiltzen. petaloa, Treboa. irusta, Bai. zer. irusta, Lauko irusta. lauko irusta, Eta? igeri, Osondo. Ondo? Zer da hori? Buzeatzen naiz eta... urrazpin, salto, gimnasia rimikoa, gimnasia, elastikoa, nola? Igerik eta... Artistikoa. Bai. Igerik eta artistikoa, Bi gari Batera taldea. egite, nola da? Nola esaten zaio? igerik eta... Sinkronizatu. Sinkronizatu. Vale, hartu lekue. Artistikoa. Gaina biok sinkronizatu. Gainera, guk nola esaten zaio, eta bizek, guri, nola? Eskai, sinkronizatuta erantzun dugu, Gaizki, baina Ondo, ze talde. Bai. Gimnasia ritmikoa edo, bai, ugetan. Bueno, bikan, bai mintzeuka, ederrak ikusita gero hori puntu, osando. Hainbeste orain, isilik, bai, hartu lekua ba, Aritz eta Elorri bestaldean, bai, lanak ondo banatu, estrategia, finkatzen ari dira hemen. Askorik ez dagoa. Denbora gozen. Hau, Pello. Egipto. Bai. Tutankamon. Bai. Oso ondo. Gain. Bai? Baion, gozen. Baion? Pentsatu. Kamara. Kamaria Grabatu. grabatzen. Zuzelaria. Txirriño jo. Zer da? Azteko, nora iritsi nahi du honek? Kamara. Kalere errazagoa da, Jon. Zer da? Kamari moiu. Kamarografoa. Jon. Hirugarrena. Ondo. Txori bat... Txorixe bat ematen... Txori bat poste baten Zorban gainean. Txoria eta bestea? Txori eta Poste Zer da? Zer da? Ikusten pertsona da. bat. pertsona bat, kurutxe bat.
Txorimalo! Eta Oskarra hartu, eta irabazi, eta... Aseran, pelikula bat, eta pelikulari Oskar saria eman. Lastima, Zepelok txorimaloa ere. Ondo? Kieto. Kieto! Bai ba, hor txotea bazan geldik, ez? Bai. Bale, bat, 20 puntu baratuko ditugu. Oskar saria. Aritze Gorri, atera, indarpizko bat, guazen hartu lekua. Gregori eta Izaskun, bestaldean. Ea, 3. errondak, zer dakarren? Hortxe kontzeptuak, demora. Ordenagailua? Pianoa. Pianista. Tekladoa. Organoa. Bai. Trumoia. Ojo, zola, lemizikoan. Umetxoa. Ume txiki bat. Ume txiki bat. Koletak iten. Ez. Altxaren bizkarra. Ez. Zaldia. Ez. Zu pampiña. Pampiña, hartz pampiña. Bai, oso no. Bai. Ondo. Ukizu? Bai, pintxo. Txakurtxoa. Txakurtxue. Izan zen, 26 urtera arte edo. Bai, nipe eukidot. Nire txakurre Rufo, ja. Rufo, Eukizu, Izaskun? Zer pampiña? Bai, hartza, bai. Izena? Hartza, bueno. Bueno, hartza etzan. Zer zen? Nire favoritoa tigria. Tigria, izena? Handi bat. Ba... Hain Zer guztoko. nahi, Gogoen askoriko zuma Hain guztoko hartzen izan. Aritze Lorri, eukizu ye? Pampiña hartza edo? Bai, nire. Izenak? Artxiki. Artxiki, bueno, ondo. Gregorio ere zigo, baletu? Gregorio, zu? Izenik ez. Izen barik. Gregorio? Nire urrezko makilea. Ze garaia, Ondo, gerra iritsi zenean. Danak, 70 puntu! Egurrezkoak, egurrezko pampiña. Ondo. No. Ba, hieroglifiko batzuk. Egurra, hemen ere. Wow. Gregorio eta Izaskun, oso ondo, irribarri galdu barik. Ondo? Hieroglifikoen aurrien. Gaur bai, Baina. Gaur bai. Guazen. Lehenengoa, denpora. Guztion beldurra da. Etxorratzak ez. Ez, zer da? Otza. Hotza berantzunaren zati. Zer da? Iria. Bale. Otzeria. Guztion beldurra da. Ozkeria. Piezak esan dituzu. Otze. Aldatu? Otzeria. Ez? Pieza bi. Otzeria. Iri, hotza. Eriotza. Egaitzik aldatzen dugu, eri, hotza. Vale. Eria esan duzu. Ja. Eri, hotza behar genuen, bueno. Igual beldurrik ez, eriotzari. Urbildu gara. Beldurrik ez. Ba, ala, hobe. Tortzanean, Zondo, nik bai. Ni bai. Nik bai. Bai. Batez ere nireari, bestena, baina... Bigarren hieroglifikoa denpora. Venga. Ziztu bizian doa. Zera, Tauro. Ez, beste bat, venga. Leo. Ez da Leo. Ota? Aries. Ez, betue. Muxu, ardoa. Musu nola esango dugu. Vale. Pardoa. Vale. Ziztu bizian doa, geopardoa. Ez. Leopardoa. Bai. Vale. Zodiako gozeinu bat behar genuen, baina trabatu barik jarraitzen badu irakurtzen, musuari umeen izkeran, ardoa, pardoa, eta ziztu bizian doa, leopardoa, oso ondo. Bizirik, bikote, 50 puntu ondo. Ondo. Venga, Leo, zentza. Ni Virgo. Virgo zara? Bai, zer? Ondo? Eski? Virgo, nor da Virgo? Virgoak, zemat? Kantxon. Bat, oso ondo, txarro bat, berari. Pila, bat? Organak. Peiotaron. Eroglifiko batzuk. Ni Aries. Nire bai, Aries. Bueno, Burugorrak, horai, ulertzen hasi nahiz ni kontu batzuk. Ze, adarran kontu da. Sasoia. Vale. Eroglifikoek. Lehenengoa, denpora. Ustekabean gertatu zen. Sarra. Bai? Sarraskia. Vale, oso ondo. Ai, aski gero da. Sagarra. Eta erdiko silaba ez dugu behar. Sarra. Nor ikusten dugu, nor? I-L-A-S-K-I. Bai, zetaz da, bai, badakit. Eile da, bai, badakit. Hola, idazten dugu, orduen. I-L-ken duta. Aski. Zer sentitzen da? Sarraskia. Eroglifikoen parte izan da, bidez? Ba, sasoi esan zu askotan agertu zerolako. Bai? Bai. Bai. Ez dut uste. Bai.
Begiratuko dugu hori. Vale. Uste zait, Pello eta Jonen artean ere lehiakortasuna. Jonek asmatu eta Pello, yes, nik nahi nuen. Bion artean indeulako, erdi-tardi, Ados. elkarrekin. Ea ba, hau ere bai. Ia bigarrena, denpora. Oso gogoko dut. Nola? Venga. Txu. Ez. Oso gogoko dut. Txan. Ez. Beste izan bat. Bai. Li. Venga. Li. Oso... Li baderantzuna Literatura. Oso to. Eroglifikoa bi norabidetan. Daukagu Bruce Lee da, litera eta tura doaz. Ondo, Pello. Literatura. Hau ere bien artean. Bai, li beintza, li garrantzitsu ezan. Li gabe ezagun literaturarik, Eun puntu. Oso. Aristotel horri, eroglifikoan aurrien zer? Ikararik ez. Bueno, a ver. Bueno, ia zer. Azkartasuna eta, bueno, eskertzen die bai, aukerako eta. Bale, lehenengoa, Aristotel horri, denpora. Mendian aztu dut. Zakua. Lozakua. Oso, ondo. Aktore hori, eta lo dago. Lozak eta hau, zeinua, urrearen zeinu kimikoa, aurrun, izpiluan ua, lozakua. Bixi, elorri. Ondo. Txistu biztia. Bigarren eroglifikoa denpora. Gaztetan joatzen nuen. Batuka dan. Oso, ondo. Zer da, hau? Batuta dan, Durangoko azokan ikusten dugu batuta dan, eta teorika gaitxek aldatzen du, batuka dan oso ondo. Batuka da orain, txalo bero bat. Ondo. 100 puntu. Eta miluzeko eskuaren deia darra. Aurrera. Ondo! Ikain! Lehen Pellok berotu du, agarra. Ondo? Puntxuan. Hoi da. Ondo. Entonazio egoki eman dio. Egokia. Epaimaik, estandan gaude bat batean. Gregorio eta Izaskun lehenbiziko eskua zuena. Aurra. Bazen ba. Ez da okurritu ere arrain distiratxu hori ukitzea. Zein da, itxas luzokerraren babes neurria, kakaitxura hartzea, oka egitea, estea kanporatzea edo kaka egitea, jo. Ezkerra honekoa, Zasakin zau? Snorkel egiten bisitatu izan ditugu horrelakoak, bai. Urrutitik, ez da? Vale, kota. Kaka itxura hartzea. Ba, goberez, ja. Bai. Kaka egin. Ikaratzute. Ez da? Estea kanporatu. Hori bai, jo. Guau. Da gero zelan sartu? Zaki, ba. Hola. Bokala? Aritzen horri? Gregorio Izaskun. Aurrera, eta entzun. How does it feel? Ondo, Bob Dylanen kantua, nola du izena? Like a Rolling Stone, like a Pink Floyd, like a Bon Jovi, like a Police. Like a Rolling Stone. Like a Rolling Stone. Bokala? Polizia kantie. Baina Bob Dylan gero, bere hotza horrela. Bueno. Bai, bere estiloa. Bueno, dordoka. Aurrera ingo dugu, pikote. Bazen. Hauetako norekin nahaztu digu adimentxuk. Epa, Iker Galartza. Iker Galartza eta Oinaz Bengoetxea, Xabi Alonso, Xabi Eruzkitze edo Ibon Gaztainazpi. Kombinazioa. Gustaten da, azti berri duen. Xabi Alonso. Iker Alonso edo Xabi Galartza. Guapu, hirugarren anaizia. Ilaski gorain, adimentxu hori non dago, nik ere nahi dut, Iker, fantasia egiten. Iker da Xabi nazti, ze Bokala, bikote. Bokala. Ez da okurritu ere, arrain distiratxu hori ukitzea. Laugarrenera, salto bai? Bai. Ozen ba. Zeitz ezkutatu dugu urkoren, usurbilgo Eliza kantu mitikotik. Usurbilgo
Bilgo Elizaren hormak, ze horma sendoak. Beren txoriek dituzte, abiak egiten. Gregorio! Epa! Zulotan, nola ez? Beren zulotan, txoriek dituzte, abiak egiten. Mitxiguak. Itxiguak. Eta bokala? Bai, izaskune diozue, kantatu lasain ibitartean. Esku askatuko dut. Edo? Azken errondara salto bestela, bai? Segi. Azken erronda, animo, kanok, adi, errebotitara. Argazkiko filmaren arabera, asteko zein gauk du sukarra. Osteguna, ostirala, larunbata igandea. Asteko, larun bata. Saturday Night Fever. Fever night, fever. Toni Manero. Azken bokala? Bueno, honekin. Bai, naturan kolore biziek sarritan arriskuaz ohartarazten dute. Biziek, eh? Bai. Bai. Zaiatu nahi, ez dutzen baina. Bello, Jon segunari eutxi beharko, ez da iritsi ezer errebotien. Bigarren eskua. Honela gino. Zenbatetan esan dizut eserosteko animaliarik? Nola du izena argazkiko aurkezleak? Nor da? Amaia Urkia, Afrika da eta Estibaliz Ruidazua, Andrea Arrizabalaga. Amaia Urkia. Wow! Eta una? Amaia mundia bada. Bai, ja. Soitxeko abalizu zela edo. Bai. Bokala? Etxeontakoa. Etxeontakoa bai. Amaia oso jatorra da, eh? Bai. Danatatik, hortik, gaizen. Titularrak Ze hemen. kanturen bertsioa sortu digu, adimentxuk. zerena izango den itzulera, elkarren besoen zabalera, zure fede guztiei eztea, zure bibankoak paretzea, Sekula badau. Azken baitxe, errefusiatuena, Zalantza eta egia Lisboa. Errefusiatuena? Zer bertxioak egite dituen. Ideak hartzeko? Bai. Lera, bokala, bikote? Bokala? Bello, gozatu kantu aurrena. Eta orain bai, Bortxe. Ba, adimentxu lanien jarri du. Ze ospetsu bilakatu du adimentxuk, 50ko hamarkadako pin-up. Angela Alkain, Julian Jantzi, Martin Berasategi, Xavier Rusabiaga. Martin Berasategi. Garrote. Oh yeah, wanda duda. Garrote, yes. Balan bambu. Pello eta Ion, beste bokala? Mikelen antzaki da, Bai. Bokala? Eta? Aurrera? Saiakera? Venga, aurrera, entzun hau. por el fino de un... Lagun batzuk hau zuzenen ikusitxe, etorri dire ikaragarrizei da. Nola du abizena entzun dugun Rodrigo izeneko abeslari asturiarrak? Montes, Pazos, Lagos, Cuevas. Montes. Errebotea? Pazos. Errebotea? Cuevas. Bai. Rodrigo Cuevas. Da gero bertako hizkuntza da bertako folklorea era barriz Interesgarria honetan, artista, bai. Bokala? Bikote, bokala? Bokala? Kostata, baina zera dugu, bai? Eta? Bai, a ber, saiatuko ga. Arrain gorria etxera laizter da tripa gora. Gaizkizan. Bai! Laster, bai. No, eskuzarra. Laster. Aritu eta elorri. Zuek ere komoina, nahi noski? A ber, ba. Hau hirugarren eskua. Ze ongi sartzen den. Bueno, iradokitzailea. Ze abeslariri egin diogu zuma. Maialen Gurbindoan elukin olaia intziarte, Sara Zozaia. Ane lukin. Oso ondo. Ikain.
Bokalak? A. Eta aurrera entzun. Wow. Wow. Down, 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 down. Nola du izena entzun berri dugun taldeak? Poto, Toto, Joto, Txoto, Toto. Toto, Oso ondo. Rosana eta Afrika eta... Bokala? E. Hirugarren erronda. Nola du izena argazkiko kazetari eta emakumeen eskubideen aldeko ekintzaileak? Sorkunde Landeta, Mentxu Gal, Txalo Arteaga edo Lourdes Iriondo. Mentxu Gal. Egotea? Hoi da Txalo Arteaga. Ondo. Bokal bat? I. Ze ongi sartzen den. Errenta bukatzean. Aurrera ez da? Bai, ez Bai? bakigu. Askatuko duzu? Bai. Hirugarren komodinaren bila. Hau da, hau. Parranda bukatzean, onena jatea, hamburguesa txerriena. Guztiak badauz. Izaskun, abat Aritzelorri, abat asmatuzu. entzun. Bai. Isilezkan, sekretutan, norbera da, sekretu handiena, norbera da, nahi duena, norbera da. Gaitzetan Maider. Ona, Marabila. Zenbatetan entzun dugu norbera hitza? 3, 4, 5, 6. 3. Norbera da. Oso ondo. Bai. Bokala? O. Soltengo du. Gozen? Parranda bukatzeko onena, jatea, hamburguesa txerriena. Rima eta guzti. Aha, aha. Ondo. Zuena da, komodina, Aritz eta Elorri. Eta markagailuak ondela geratu dira. Zein da zuzenaren aurretik. 370 eta 2 komodin. Gregoriok eta Izaskunez. 370 Pello Jon komodinik ez. 340 Aritz Elorri komodinarekin. Zein da zuzena? Adi, seikote. Iaia berdinduta. Zaudete, momentu honetan. Gregori Izaskun, zer bekasi erantzuten. Ondo ikusi aukerak. 12 dira. Herkulesen probak, Moisesen aginduak, ilargian ibiletako gizakiak, eroski dendak Barakaldon, 8.000ko mendiak, Jesusen apostoluak, Zodiakoko zeinuak, Maibrileko saldunak, traineru bateko arraunlariak, magnesioaren protoiak, dodekaedroaren aurpegiak. 12 dira, zer? Dodekadroaren aurpegiak. 12 pentagonoko poliedroa baita, bai. Pello Jon. Herkulesen probak. Mitologiaren arabera 12, bai. Aritz Elorri. Moisesen aginduak. Pare bat sobran. 10 dirata. Bai. Gregori Izaskun. Jesusen apostoluak. 12 aukeratu hemen zituen, bai. Pello Jon. Ilargian ibilitako gizakiak. 12 orain arte. Gregori Izaskun. Zodiakoko zeinuak. Pello Jon. Eroski dendak Barakaldon. 12, bai. Gregori Izaskun. Bai, magnesioaren protoiak. Atomo bakoitzeko 12 protoi. Zuzenak baino deskargak egiten gabiltza, agian. Ez direnak zuzenak. Bai, ez da. Mai biribileko saldunak. Badakigulako. Beste bik ez ez. Oso ondo! Ondo, Ion. 150 puntu Pello eta Jonentzat. Barri ziren baina. Pello Jon. Basque Team taldeko kirolariak dira. Bigarren errondan hori da jakin nahi duguna. Pello Bilbao, Jon Ram, Aitor Francesena, Maialen Txorraut, Salma Solaun, Naia Laso, Aritz Aranburu, Edurne Pasaban, Mikel Nesizoro, Maria Vicente, Pau Etxaniz.
Aguelgea. Bai. Maialen Txorraut. Ira Guzman. Aritz Elorri. Edurne Pasoan. Ez daba, taldearen parte dikote. Gregori Izaskun. Aritz Aranburu. Surflaria. Pello Jon. Pau Etxaniz. Txorrautekin batera, Pira Guzman, bai. Aitor Frantzesena. Surfista hau ere. Pello Jon. Mikel Linazi Soro. Eskaladan. Gregori Izaskun. Nahi Alaso. Eskeitean. Eure Riki. Pello Jon. Olimpiadetan eta. Bai. Egia. Sekulako inzagon, zazpigarren edo geratu. Salma Solaun. Gimnasian. Komodina. Komodina. Bai noski. Maria Vicente, atletari esker, 140 puntua mañera. Aritz Elorri azken aukera, bizirik ondino. 3. errondan, hizkuntza erromantzeak dira. Sardiniera, frantsesa, katalana, turkiera, aberesera, bretoiera, galiziera, korsikera, errumaniera, portugesa, italiera. Frantsesa. Bai, errumaniera. Italiera. Latilletik hurbilenen dagoen hizkuntzatat, jotzen dau. Portugesa. Katalana. Galiziera. Sardiniera. Sardiniakoa, bai. Azkena. Komodina. Komodinera. Osondo. Korsikerak, beste 140 puntu. Eta markagailuak, 670 puntuan doainen gure itzalabek. Zaldibian 520, 340. Aritz Elorriz. Saiatu gara bikote. Bai. Egia da, iritsi berrientzat, askotan lan, zailak izaten direla, leku hartzen eta nahiko lan dugula. Arerioak ere fin aritu baitira. Bai. Galdera, zuek zer moduz? Ondo. Esperientzia polita izan da? Bai. Balekoa. Bai. Azkoitia zizurkildiko nahi egindako bidaia, ez da alperrikako bidaia izan, alegia. Ez. Itxura hona eman dugu? Bai. Ba, zalantzari gabe, Elorri, bai, ez da? Jode. Bizilagunak ere zer diote? Ondo. Gurtzara daukarala. Dotore. Aritz Elorri, eskerrik asko tertziarren. Mila esker. Lasai bizko, rapa. Sokatira estua ikusi genuen aurreko saioan, gaur ere alatxu. Gregori Izaskun, aurrera eginda. Dotore, Kimika jakinduriaren berri ere eman dugu, Gregorio. Ahí está. Ondo. Pello eta Jon ere fin. Larri biligaituk, Bueno, atzetik aurrerako bidea egin da. Komodin ipeta, baina bueno. Komodin barik, barra eskatzen, Bai, laizter, Baina ondo. Marka berresperientzia. Bai. Polita, kiroltasuna bimeruten. Hemen laguntzuek ala baie, komodina. Bai. Piti kotxillo. Pasioa ikusiko dugu orain ere, noski. Puntu gutxiagorekin, pasioa, dinot. Ikuskizuna edo proba hon bat, behintzat. Zaldibiarrak erantzun delenak, hartu lekua, sokatirara guaz. Denbora, zein da Kaliforniako hiriburua? Los Angeles. Sacramento. Zenbat aurpegi zituen negu gorriak enkantuko borreroak? 1000. 1000, bai, ondo. Zein da barioaren simbolo kimikoa? BA. Boi. Ze itxura zuten potxokien etxe bizitzek? Perretxiku, Ondo. Nork konposatu zuen Debako martxa? Paso. Pablo Sorozabalek. Barcelonako koloni eskainitako estatuak zer du luzatua? Beskoaz. Bai. Zein pertsonaia historiko donostiarri deitzen zioten Moja Alfereza? Catalina de Irauzo. Oso ondo.
Zein euskal lurraldetan dago Albinako urtegia? Araba. Araban dago. Zer neurtzen du pluviometro batek? Zenbat euri egin Euriek. Bai. Zein estadiotan emango du kontzertua Fermi Muguruzak datorren ekainean? San Mamesen. Anoetan emango du. Lapurdiko zein hiritan pasatzen zituen haurtzaroko udak Irene Nemirovskik. Paso. Biarritzen. Ze fruiturekin egiten da? Txakolina. Matxa. Matxarekin. Bizkaiko kostako zein udalerrik egiten du muga Kantabriarekin. Galdames. Muskizek, zein elementu da marroia realaren armarrian? Baloia. Baloia. Zer herrialdetan dago Limerick hiria? Paso. Irlandan dago. Zein da musika eskalako laugarren nota? Fa. Fa. Ze euskal lurraldetan daude Izturitze eta Otsozelaiako leizeak? Benafarroa. Bai? Zein fikziozko pertsonaiaren antagonista zen Moriarty? Bai. Tintin. Sherlock Holmesena, zein elizaren burua da Ingalaterrako erregea? Erregea... Anglikanoak. Bai, eta kontratzerako. Anglikanoa. Eliza, bai. Bai. Beren burua elizako. Enrique Zortzigarrenari arrizuen titulu hori eta gaur arte. Entzun. Pena. Bai. Pena, Gregori Zaskun sokatira oso onak, Bai. programa oso onak eginda. Gaur bereziki fin. Bai, puntu Final asko. txurik ez, puntu asko eta bai, baina... Urrengoan. Hoi ba. Eskerrik asko eta maitasun asko. Horra, Eskerrik asko. Bigarren ez Miruzen, Peño eta Jon Zaldibiarrak. Eta bigarren ez finalean. Ala, ja gehiago, bai. Ez dira estadistika txarrak. Ondo. Jon, hau areto futboleko talde bat balitz. Bi sailkapenetik bi final jokatzea. Ondo? Ez tiu behin egun kolak egin. Ez da, Zaldibian ez. Zaldi behin. Miluzen bai. Tolosan da hola, ja igual beste zea bat. Beste maila bat. Ondo, eskerrik asko aipamenagatik, noski. Gu taldean ez ginela, batez ere, baina... Hemen irabazizkero koparik, ez? Hobea, hau. Xoxak. Xoxak, Bai, bai. mordoat, gaur Miluzen jokoan, 17.800 eta 50 euro. Idioma. Xoxe. Ondo. Dirua eta txaloza parrada bat. Txurdina bat izuzenean gainera, behon izela. Aupa. Etxeko entzador, bat egingo dugu guztiok, Miluzeko finala eta badakizu aplikazioaren bidez, gurekin bat egiteko aukera dukazuela. Peño Jon, musikazale? Bueno, ni ez bereziki, baina. Bueno, musikazale bai. Bien artean bai. Bai, Bai. bion artean bat ingo dugu, ez? Oso. Ondo. Venga. Pentsazu inoiz, oso galdera zaila da, esaten zuenin, kantu gustukoena edo... Zaila, oso zaila. Oso zaila da. Oso. Bai, pentsazu inoiz holan talderen bat zeuen gustukoena dana? Aldatzen duzlako none gauzek. Bai, igual zuez, aurrekun pentsatzen honintzen, gu superfanak garala Garinak zare berako. Gari entzuten egon, kanta anazakin eta esan, wow, Ze ona. nire bizitza nirekin noa, eta holako gauzek. Bai. Pentsazu ie holan talderen bat zeuen gustukoe? Nik itoiz aipatu beharko nuke. Hobitu. Bai, gustazu? Peio Jon. Nikola bereziki ez, baina, bueno, bai. Peio pentsatzen dau. Batzuk badauzket. Batzuk. Delirium, Oh, kuraia, Ondo? Pixket. bai. abesti lasaiak oroar. Bai, hori da. Pop hori da. melodikoa. Diskoren bat eurena? Peio? Diskoren bat eurena? Etxean? Bai. Kuraiarena Bai, adibidez. kuraiarena, bai. Bat, bi, Ez. hiru, lau, Bi, bost. hiru, Peio eta Jon! Vale. Aliranok. Zema disko? Estudioko bost lan luze dituzte gitxienez. Bost disko Vale. luze. Denbora. Itoiz, bai edo ez. Bai. Ertzainak. Untza. Nogen. Kentzazpi. Bai, jarri. Olatz Salvador. Horreaga zazpi sortzi. Kalakan. Zetak. Kortatu.
Anari. Sartu eta egiaztatu. Egiaztatu egingo dugu. Denporari galdu barik. Lau akats. Lau gaizki. Estudioko 5 lan luze dituzte gutxienez. Hobetzen goaz. Bi. Akats. Bi akats. Azken segundoak. Pello eta Jon, urrezko galdera. Bik, zerrendari begiratu, Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin grabatu dute disko bat denbora. Bost segundo, sartu bat. Zemuz. Bueno. Oain ikusiko dugu. Pello oraindik ere oso pentsatu. Bai, ikaragarri. Gustatu zaizu finala? Bai, baina egia da presio eta zea dakezula, eta kosta ikendala ikusatzea portadak eta ez. Telebista, Pello, hau da telebista. Bai, hemen dena bixi-bixi. Ez ezko eremuan untza zuzena da? 3 baino ez dituzte. Nogen ez ezkoan? 3 hauek ere berriena iaz argitaratutako Aben Zirkel. Tikitaka bat egin dugu hor, Bai. kortaturekin, eta baina ez ezkora ekarri dugu. Ez ezko eremuan, zuzena da? Eragin handia bai, baina ibilbide hain luzea ere ez baitzuten izan. Ibilbide laburra, Era bai. negu eta estudioko 3 lan luze argitaratu zituzten hauek. Gero beste sasai bat eta beste moda batzuk ziren be bai, Bai, ba. disko orain ja kantuak eta kaleratzen dituzte Solte, hori da. gaztiek, bai, beste gauze bata. Zetak esate baterako, Pello Reparaz, talde berria, ez dizkiogu 5 disko jarri, zuzena da? 3 hauek ere, azkena, aztiken. Zeta taldeak. Jende. Jendie. Olatz Salvador ez ezko eremuan. Estudioko 3 lan honek ere, eta berriena bantxe aurkezten diarduen Zainak eman izenekoa. Kalakan. Zagarra jo dela. Hoia deskarte izan da. Alde batea bestea. Asma badu kasualidadea. Ez, bai. Bai ezko eremuan zuzena da? 2010an argitaratu zuten estreinakoa, baina talde emankorra oso bai. Diskoa. Pentsaten abil nik lau edo bai, kalakanenak. Bai, Zuara gustatzen az, kalaka. Ondo, zazuenekoa ere. Pello Jon. Itoiz, zer? Nik itoitz bai ez esango nuke. Baina... Eta gana vinilotan be badakuz. Bai, ba. Nik vinilotan ez, baina beste guztet dauzkete eta 5 baino gehi ote dien dauket iruipena. Nik vinilu bai, kaseten bat be, egongo zan, baiezko eremuan? 6. Itoiz, Ezekiel, Alkolea, Musikaz Blai, Espaloian eta... Ambulantz! Ertzainak nik kasetien. Neuk erositakoak denak. Asko kostatu eta paga asko erosita. Eta... bost askotxu da? Ez? Baiezko eremuan ertzainak zuzena da?
lauan lehena, 82an, denboraren horratzak izeneko, azkena guztira 5. Vale. Kortatu Anari egin dugu, bat ekarri besti eraman, Anari baiezkora ekarrita, zuzena izan da, aldaketa? Artista eman korra baita Anari eta zorionekoak gu, aurten giza Zarata izeneko ere plazaratu du, estudioko 8. 8? 8 zeuzkak. Azken segunduan, kentzazpi ez eskora. Bi aldu duzue. Horringo genuen kaka. Bueno. Iruipena baino lazean. Nire talde, Bai. zinbesteko. Kanta mato beste bai, baino diskoik ez dakeu. Bai, pentsatzen, danak. Ni zalea naiz, baino zuzenen dazea referentzioi alege estudioko zuzenen. Ezezko eremuan geratu zaigu, zuzena da? Guztira 5, kentzazpik, eta Horreaga 7-8, Donostia Hernaniko musikariek osatzen duten hori taldeak, hauek ere 5 dituzte. Pello eta Jon, €150 oso ondo ariketa, oso ederra eginda eta aldaketak be oso ondo egon die, eta gero, urrezko galderan, beste galdera bat egin dugu, €1.000 jokoan, Pello Jon, asko da, egia da, orkestra sinfonikoarekin, diskoa grabatu dute, hori galdetu dugu, ikusi ditugulako musikari hauek parte hartze soltekin eta kontzertu ederretan ikusi ditugu. Beste hainbat artista ere bai, Gabonetan, Euskadiko orkestarekin indarrak batuta. Hori be bai. Ilasketa biok, ez dago. Pello eta Jon, kentzazpitita baten jarri duzu, Kentzazpi bauketola oroitzapena ezela inote zuen, baina ziurtasunik gabe, Zuzena da? Estiloa, musika estiloa. 2013ko disko ederra. Hau disko bakot. Untza, beharko genuke? Pello eta Jon, €1.000 eskuratzeko, oso ondo gabiltz, €150 eskuratu ditugu, urrezko galderaren erdia asmatu dugu, zuzena da untza? Disko Baina azte saioa denera eta konturaterako €700 bilatu ditugu. 6 kantuan, 6 minutu izaten hau batzuek. Etxekura,